Gure buruari begiratuta, zerk bereizten gaitu, zerk egiten gaitu desberdin. Eguneroko lanarekin, segurtasuna eskaintzen diegu gidariei. Hiri mugikortasuna hobetzen ari gara. Osasun arloan gure onena eskainiz. Iraunkortasun eredua aintzat hartuz. Eta energia garbia sortzen, gure aletxoa jartzen dugu. Atzo, gaur eta bihar. Hemen eta han, gure sustraiak sendo, nazioartean bidea eginez, soluzioak eskainiz, kudeatzen, hobetzen. Talentua gure eginez, emakume zein gizon. Nolakoa izango litzateke gure marka, gure personak existituko ez balira.